Ongi etorri, Kutxa Fundazioak antolatutako Inspiragazteak sarien 2. ediziora. Iritsi da eguna, gaur jakingo dugu nortzuk diren irabazleak. Etorkizuna hemen dagoia da, eta aurpegi gaztea du, konprometitua, sortzailea eta sakonki inspiratzailea. Gauza handia da gero, finalista izatea 122 proposamen bikainen aurrean. Baina finalista diren 15 egitasmo hauek ikaragarriak izan dira. Benetan txalogarriak dira. Halako pertsonak gure artean izanik, orain eta etorkizunean gizarte hobe bat eraikitzea posible da. Eskerrik asko bihotzez. Ainhoa berezi hartua, Arantzabal gaurko lehendabiziko irabazlea. Izugarrizko benetan. Indarra, oraindik eta indar gehiago emateko honek, así que, hori, placer bat, eskerrik asko. Magi Goikoetxea. Txikizioaren horrorearen erdian, irudiak, letrak, dantzak, abestiak eta koloreak izan daitezela gure balak. Eskerrik asko Kutxa Fundazioari sari honen bidez kultura ere babesteagatik. Jabani, Arantzabe Pita. Sari hau jasotzea ez da helmuga bat izan. Gure bidea sendotzeko pizgabe bat baizik. Mila esker bihotzez. Maite, Ponferrada, Peñado. Enauen esperoa. Eskerrik asko, nire familia horregotigatik jo. Sofía Ferreira Teixeira. Este premio representa que lo que estoy haciendo tiene valor y dio las ganas de continuar mi trabajo de divulgación científica. No sé, estoy sin palabras, es que...